Ze astirik egon da, bueno, ez. Eurak bezalaxe zuek ere nekatuta egongo zarete. Bueno, normala da, nekea, ez? Aste honetan hau da hirugarren partidua jokatuko duguna, eta ostegunekoa gehi igandekoa, eta bueno, normala da, eta gero denboraldi bukaeran gaude baita ere, baina bueno, nekea danontzat da, ez? Guretzat eta eurentzat be bai, ez? Zenbateraino indartu zaitue Montilibin egindako partiduak? Bueno, irabazten dozunean beti konfiantza gehiago daukazu, galtzen dozunean gutxiago, baina azkenean hurrengo partiduari begira ez da asko aldatzen, ez? Partidu bakoitza ezberdina da, eta, bueno, ba, ez dakit, partidu bat galtzetik zoazenean beti esaten dizuet, beti ere, ba, ematen du, ba, talde guztiak daukagula beste behar bat eta beste energia bat, edo, bueno, eta irabaztetik zoazenean, ba, konfiantza gehiago daukazu, eta hori oso ona da, baina aldi berean, ba, gero estutzeko indar gose hori ere eduki behar da, eta bueno, ba, ikusiko dugu nola doan partidua. Zerbait aldatu da joan den larunbatetik? Ez, ondo ezagutzen dugu elkar, eta askotan jokatu dugu bata bestearen kontra, eta oso ondo dakigu besteak zer egiten duen, ze alternatibak dituen, eta azkenean bada jokalariak, ez, pixkat egotea ondo, ea nor dagoen hobeto, partiduaren baldintzak ere aber nolakoak diren, guk aurrekoan oso baldintza negatiboak eduki genituen, 10ekin jokatu genuen denbora askotan, txartel asko ikusi genituen, inoiz ez dakizu zer gertatu daitekeen partidu baten, beraz, prest gaude, biharkoa jokatzeko, jakinda zaila dala eta jakinda oraindik berdinduta dagoela, nahiz eta guk gol bat gehiago eduki, ba, oso berdinduta dagoela kanporaketa, ez. Gironan, zure ustez, pausutxo bat, pauso bat edo pauso handi bat? Txikitxo bat, txikitxo bat, ez, azkenean gol bat bakarrik daukagu eta gehiago, eta oraindik 90 minutu gelditzen dira, beraz, ba, hutsetik hasi behar da berriro, saiatu partidua irabazten, partiduaren bila juten, eta hori daukagu, ez? Egia da pausotxo bat izan zala, ba, batez ere, ba, edo pauso handi bat izan zala, ba, 10ekin jokatu genuelako denbora asko, zegoen beroarekin, geunden baldintzekin, eta bueno, ba, hori salbatu genuen, ez? Normalean horrelako play-off batetan 10ekin jokatzen dozunean 50 minutu, galduta daukazu kanporaketa. Normalean logikoena esan ja galduta edukitzea kanporaketa, ez? Eta taldeak hor, ba, pauso handi bat eman zuen, ez? Eta baina, claro, azkenean erasora juteko, ba, baliabide guztiak galdu genituen, 50 minututan, eta kanporaketa batetan hori asko da. Eta bueno, oin berriro hutsetik hasi behar dugu eta saiatu partidua irabazten, ez. Gironak nahi eta nahi ez, zerbait egin nahi badu gol bat behar du. Horrek baldintzatzen du neurri batean neurketa. Ez dugu begiratzen inoiz, ezin dozu hasi partidu bat pentsatzen gol bat abantaila daukazula, edo, jokatu behar duzu ligako partidu bat balitz bezala. Saiatu jun, irabazten, ondo defenditzen, ze eurak ere kalidade handia daukate, eta momentu batzutan, ba, ez du hartuko gaitue, eta gero guk ere erasoan gurea egin, ez? Baina inoiz ez dugu jokatu emaitza batekin buruan, eta orain gutxiago, hori ez litzateke gure partetik ondo egongo, ez? Hortan pentsatzea, ze gainera ez dakit nola jokatzen dan gol bat defenditzeko, edo saiatu behar gara partiduaren bila juten eta irabazten, ez, partidua. Ze Girona espero duzu? Esan nahi dut, ero-eroan etorriko dena, edo Bueno, eurak landu beharko partidua. Bere joko moldea ez dute aldatuko, ze jokalari guztiak, kalidadezkoak dira, baloia oso ondo mugitzen dute, oso azkar, pazientzia daukate, baloia alde batetik bestera eramateko, eta hori oso zaila da denboraldi guztian berdina egin duzunean hori aldatzea, ez? Eta, bueno, ikusiko dugu, gu gehiago gaude pentsatzen, ba, guk, gure lana nola egin, eta Eibar on bat ikustea, pasadan astean ikusi zen bezala, eta dinamika onean gatoz, eta nire ustez, horri eutsi behar diogu, ez. Ipurua buelta, suposatzen dut horrek, ez dakit lasaitasun puntu bat edo poz puntu bat edo zerbait eman behar du. Bai, beti Ipuruan jokatzea guretzat abantail bat da, jendea gurekin daukagulako, Etxetik kanpo jokatu dugunean ere uste dut aurten taldeak oso maila ona eman duela, baina logikoki gustorago gaude Ipuruan gure jendearekin eta hori ere gure aldeko basa bat da, ez. Zuritik beltzera, beltzetik zurira ikeragarrizko erraztasunekin pasatzen gara. Batik bat zaleak eta kazetariok. Badaukazu beldurra berriro ere, Alcorconeko zaplastekoaren ostean berriro jendea gora etortzea, orain Gironan irabazilako, euskera esan ohi den bezala, gurdia hirien aurretik jartzen. Ni naiz, justo naiz beti kontrakoa, ez? Ni beti ez nago ez zurian, ez beltzean, beti grisean, ez? Ez daukat, badakit futbola nolakoa dan, partidu bat irabazi dezakezu edo galdu, eta orduan, galtzen dugunean ez gaude oso triste edo pentsatzen kriston gaizki egin dugula, ze ez da horrela, eta irabazten dugunean ez dugu pentsatzen kristona egin dugula, eta hau errez izango dala, eta garaipenera heltzeko eta arrakastara heltzeko beti bidea ez da egoten larrosez beteta, harriz beteta egoten da, ez? Eta hori jakin egin behar da, eta horrelako igoera bat lortzeko bigarrena mailatik dauden taldeekin lehenengo mailara normalean bideak arantzaz beteta egoten dira, eta hori pixka bat, gure munduan bizi danak badaki. Orduan gu ez gara bizi ez txuritik, ez beltzetik, grisetik bizi gara, eta jakinda egoten, momentu zailak daudelako, eta momentu honetan ere, jakin egoten, ez dugu ezer egin. Pasa den astean hutseta bat irabazteagatik, oraindik, bete egin behar da lana. Eta azken azkena, ze 80 puntu denboraldian, zaplasteko ikeragarria azken jardunaldia, playoffera iritsi, irabazi. Talde honek berarengan fedea duen irabazi du, eta irabazi du gainera, letra handiekin. Nere ustez bai, ez? Nere ustez bai. Pena bat izan da, gertatu zitzaiguna, ze azkenean, ez geneukan margenik, ez? Asko irabazi dugu, baina Almeria eta Valladolidek asko irabazi dute, eta bagenekien huts bat egin ezkero, kanpoan gelditzeko aukera genuela, eta horrela izan zan, pena bat izan zan, baina taldeak berea eman du, ez? 80 puntu, kriston denboraldia egin dugu, nere ustez denboraldi historikoa, egia da beste bi talde egon direla, kriston nivelakin. Eta orain play-off baten murgildurik gaude, play-off horretatik kanpo talde handiak gelditu dira, orain, oporretan daudenak, hondartzan egongo dira, eta gu hemen gaude oraindik borrokan, eta bizirik, eta ikusten nola konpetitzen duen taldeak, ez da harro egoteko modukoa da, ez da bukaerara arte saiatuko gara. Ha habido tiempo para descansar, porque la paliza está siendo importante estos días. Sí, bueno, ahora es final de temporada, lógicamente con el cansancio que hay, de todos los partidos que llevamos, porque la segunda es durísima. Y esta semana es el tercer partido también, pero para el Girona también, y en ese aspecto estamos igual y no, tenemos que tirar a tope, ¿no? con la gente que tenemos y en ese aspecto, el cansancio ya en estos partidos se deja en un segundo plano y ya plan de partido y pensar en ganar, ¿no? Hablábamos hace 8 días en la previa del partido de Girona. Después de ganar ahí, ¿cambia en algo tu planteamiento con respecto a aquella rueda de prensa? ¿Tu pensamiento? No, no, verdad que siempre desde fuera se ven las cosas o blancas o negras, ¿no? Y nosotros somos más de grises, ¿no? Cuando pierdes un partido, lógicamente, como se ve todo muy negativo, cuando ganas uno muy positivo, y nosotros vivimos en que no es todo tan negativo ni tan positivo, ¿no? El otro día dimos un pasito muy pequeño, y todavía nos queda dar uno grande en Ipurúa e intentar ganar este partido para completar esta eliminatoria que todavía queda mucho y va a ser muy, muy complicado. Partís con un gol de ventaja, pero este es el tipo de partido que hay que empezar como si no se hubiese jugado el primero. Así es, así es. Yo creo que lo has definido muy bien. Creo que es como un partido de liga que tienes que ir a ganarlo y, lógicamente, con los momentos que ellos tienen también de fútbol y tendremos que defender bien, pero lógicamente, como hacemos siempre, ir a ganar, ir a por el partido sin pensar en el resultado, porque un gol de ventaja no es nada, ¿no? Es como si vas en el descanso ganando 1-0, te tienes que dedicar a intentar meter el segundo gol, ¿no? Como un partido de liga y no hay más, ¿no? Para nosotros yo creo que en ese aspecto no es difícil de jugar, ni para ellos tampoco, ¿no? Ellos vendrán como un partido de liga, es un equipo que siempre va a ganar durante la liga y no especula, y nosotros tampoco, ya lo hemos demostrado, y en ese aspecto siempre tenemos que tomárnoslo como un partido de liga normal, ¿no? ¿En tu opinión condiciona el que el Girona esté obligado a marcar? Yo creo que no, porque el partido es largo y ellos también, es un equipo que tiene un modelo de juego muy claro. Durante todo el año y son muy fieles a ello y me parece normal también, y nosotros también, muy fieles a lo nuestro. Por lo tanto, yo creo que el resultado no nos va a condicionar mucho ni a nosotros ni a ellos en la manera de jugar y habrá que ver cómo se desarrolla el partido, ¿no? ¿Cuántas veces te hemos oído este año decir qué importante es el segundo a la puerta cero? En este partido especialmente. Sí, en los playoffs especialmente, ¿no? Son partidos muy cerrados que se deciden por pocos goles y ahora el defender bien, lógicamente, es muy, muy importante, ¿no? Ya se ha visto en el otro partido de playoff también, 1-0, 1-0. Es verdad que nosotros jugamos muy condicionados por jugar mucho tiempo con 10 jugadores, 50 minutos normalmente en un playoff de este nivel con estos equipos, si juegas 50 minutos con un jugador menos, la eliminatoria debería de estar perdida ya por nuestra parte, y no es así, y bueno, esperamos jugar con 11 y esperamos... pues eso, que estamos en el descanso y que tenemos que seguir, ¿no? Seguir jugando. ¿Qué supone jugar este partido en Ipurua? Pues bien, una alegría. Siempre es verdad que este año fuera de casa hemos dado un gran nivel también. Hemos hecho una temporada magnífica fuera de casa, pero en Ipurua pues excelente y el tener a los nuestros otra vez con nosotros, pues una gozada y tratar de empujar todos juntos como hemos hecho siempre, ¿no? Equipo y afición y en este último trayecto pues tratar de luchar juntos, ¿no? Como hemos hecho siempre. ¿Crees que se está valorando lo suficiente lo que está haciendo el equipo en el sentido de 80 puntos, llega a playoff, primer partido después de un bofetón impresionante, eres capaz de ganar, aguantas con 10, con un palizón tremendo? ¿Os habéis ganado de alguna forma el derecho a que se confíe en este equipo? Bueno, nosotros tenemos la cabeza muy alta, pase lo que pase, en ese aspecto estamos muy tranquilos del trabajo que hemos hecho, que se valore más o menos, eso ya lo hemos comentado desde el principio de temporada. Sacamos 80 puntos, después de una temporada magnífica, el golpe de Alcorcón fue durísimo, pero no teníamos margen de error porque Almería y Valladolid ganaban todos los partidos y sabíamos que a nada que falláramos pues se nos podía escapar, como así fue. Fue una pena, los primeros dolidos y jodidos hemos sido nosotros, pero aquí estamos, ¿no? Hay muchos equipos muy buenos esta temporada de vacaciones en la playa ya, y aquí estamos nosotros luchando todavía, ¿no? El otro día hicimos un gran partido y ahora tenemos que repetir porque estamos jugando contra un equipo muy bueno, con muchos recursos, con mucho fútbol, con muy buen pie y todavía esto va a ser duro.